Atal hontan mugikortasun jasangarriaz arituko gara. Gure gizartean kotxeak ordezkatzen duen eredu jasangaitzaren aurrean alternatibak eraiki beharko ditugu. Batetik, erronka klimatikoa daukagu, baina gainera desoreka territorial eta sozialak ere agerikoak dira. Ba al daude alternatibak? Bidea egiten ari ote da jasangarritasun hori bilatze aldera? Hortaz aritzeko erreportaje interesgarri bat ekarri dizuegu gaur. Eta beti bezala, solaskideak edukiko ditugu beraien gogoeten bidez, gai honen inguruko argi ilunak ezagutzeko. Bukatzeko, Koldo Gartziaren errezeta goxo bat. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Gaurkoan, Nafar Pirineotara hurbilduko gara. Uztarrotzera hain zuzen ere eta bertan, Jone Alastuei alkatesak hitz egingo digu bertako mugikortasun planaren inguruan. Bueno, egia da Pirineoko herri hauetan kotxeak nahiko garrantzitsuak direla, ez? Ez dugulako olako beste medio publikorik mugitzeko. Bakarrik dugu autobusa Iruñera egunean behin joan eta egunean behin buelta. Eta gero duela 2 urte jarri zen martxan plataforma bat, kudeago izenekoa kotxea konpartitzeko, eta egia da adibidez Erronkari barrean ez duela oraindik arrakasta handiegirik izan, baina beste herri batzuetan bai. Hemen azkenean garraiorik gabe, herri askotan ez ditugu zerbitzu guztiak, herri gehienetan, orduan nahita nahiez mugitu behar gara. Medikua hemen adibidez, Uztarrotzeren kasuan, izaten dugu astean 2. 2 goiz etortzen da medikua zati bat, ez goiz osoa. Medikua eta erizaina. Eta gero bestela, Izagara. Orduan hor, lehen aipatu ditudan, edo elkar laguntzak egin behar dira, edo kotxea izan behar duzu, edo. Eskolara dago garraioa. Aurrak hartzen dituzte, aur eskolara ez, hor gurasoak ibili behar dira joan da etorrian, baina eskolara bai, garraioa dago eta herri guztietatik pasatzen. Bai, ibar guztietan. Nahita nahiez, jarraitu nahi baduzu ikasketekin Iruñera joan behar duzu 16 urterekin. Orduan, esan dezakegu, Iruñetik gauden distantziara egonda, ezin dugu joan eta etorria egin, eta orduan esan dezakegu 16, 24, 25 urte bitarteko gazterik ez dagoela astetartiz hemen. Azkenean proiektu bat egiten duzunean ez da bakarrik nola iritsi autobusa herrira. Hartzen ditu bere gain gauza pila bat, errepiden kontua, infrastrukturen kontua ez. Eta orduan, ideia hori Nafar gobernuan sartu eta lantzen den arte oso motela da gaia. Gero nik uste dut ere, lortu dira, adibidez, denda batzuk ireki dira, nabe industrialen bat sortu da, laguntzak daude enpresa txikientzako, jarraitzeko ibarrean. Gauza batzuk mugitu dira. Eta behintzat bada departamentu txiki bat, Nafar gobernu handiaren baitan, baina baduzu nora jo ere, eta orokorrean laguntzeko prest daude beti. Orduan, nik uste dut, behintzat agenda politikoan hor txoko batean baina badago, Pirinioa, eta oso positiboa izango litzateke Nafarroako beste lurralde edo guztiekin hori egin ahalko balitz. Baduela urte pila bat daudela elkarte hauek sortuta. Aezkoan eta Erroibarren hori Pirinean lan eta bizi, Zaraitzun Pirinioa bizirik, Erronkarin sortu zen Txantxalan, ez du hainbeste nagusitasunik, baina sortu ziren duela urte pila bat eta bazen hori, hemen bizi nahi dugu eta hemen bizitzeko zer behar ditugun, lantzeko gauza horiek. Eta
hasi ziren duela 5 urte edo 6 eskatzen parlamentuari egiten zituzten lege bakoitzaren barruan emateko 5 minutuko pentsada lege horrek ze eragina izango zuen Pirinioan. Ez? Nola lurrertuko duen Piriniotan, ez? Eta, hori izan zen oso famatua, eta horrez geroztik etorri zen ponentzia parlamentario bat. Egin zena Pirinio mailan eta hortik sortu zen Pirinioko maila. Eta ponentzia parlamentario horretan landu ziren alor ezberdinak, gizartean dauden alor guztia, egin zen diagnostiko bat, baina egin genuen herritarrok, etzen olako ezer. Herritarrok nahi genuen parte hartu genuen, Pirinioko mailan lantalde ezberdinetan gaiaren arabera, diagnostiko bat eta proposamen batzuk. Eta hortik sortu zen plana, Pirinioko plana. Eta hor gabiltza, tokian toki behar diren neurriak, eta hori da egin behar duena Nafar gobernuak. Ez diskriminazio positibo, ez negatibo, ez ezer, tokian toki aztertu zer den beharrezkoa, eta bakoitzari behar duena eman. Eta orduan, nik uste asmo horrekin sortu zela Pirinioko maila, eta hortxe gaude, eta espero dut, planak aurrera egitea, eta denbora batean hemen bizirik gehiago izatea. Ze toki hobeagorik, geltoki zarra baino, mugikortasuna bezalako gaiari heltzeko, erronka klimatikoari aurre egiteko, erregai fosilak baztertu eta beste alternatiba batzuk bilatze orduan, gure lurraldearen orekak eta bertebrazioak lortzeko, edota noski harreman sozial egoki eta iraunkorrak planteatzeko ezinbestekoa da mugikortasuna bezalako gaiari heltzea. Eta horretarako, gonbidatu ditugu hain zuzen ere, gure gaurko 3 gonbidatuak. Hemen nire ondoan, Soiartze Amatriain daukagu, bera bizikleta erabiltzailea da, gainera Pirenaikako kide ere, aisialdia eta turismoa egiteko beste modu batzuk planteatzen dituena. Kaixo? Kaixo, zer moduz? Hementxe daukagu Zuhaitz Areitio, eta, Sakanako Garapen Agentziako teknikari zaitugu. Hain zuzen ere, Sakanako Garapen Agentziak gai honi heldu egiten dio, eta bertan zaude murgilduta, ez da? Gaixo, ongi etorri. Eta Leire, barkatu izena, Leire Rodríguez Oñatibia, ze esan didazu, bi abizenak esatea behartzen nuela, eta nik biak esan ditut. Ziklope kooperatibako kidea zara, nolabait ere, banaketa sistema etiko bat lantzen duzuela esan dezakegu? Bai, noski, bai. Gugera hemen tokian tokiko alternatiba bizikletak erabiltzen ditugu banaketa egiteko, eta hori da. Eskerrik asko etortzeagatik, eta gaixo zuri ere. Eta helduko diogu gaiari, mugikortasuna hitz egiten dugunean, niri gustatuko litzaidake hasieran orokortasun batetik abiatzea. Lurraldea hitz egin genezake, ez? Bi lurralde eremu eta bi bertebrazio eremu nagusi jarriko ditugu. Batetik lurralde honetan dauden herri eta herriguneen artean eman behar den harremana, eta bestetik edukiko genuke hirian ematen den, ez? Zentro diren hirigune hoietan ematen den mugikortasuna. Zugatik hasita, Leire, enpresa bezala zuek hirian mugitzen zarete, ezta? Bai, hirian mugitzen gara, aurten, bigarren urtea beteko dugu uztailean, eta, hor goaz poliki bezero berriak egiten, eta aldegunean bizirik mantentzen ez dela ari lan erresa izaten, baina, bai, hor gaude. Hiriaren mugikortasuna edo erdigunean dagoen motore bat kontsumoa da, ez? Eta kontsumoak nolabait ere, baldintzatzen ditu asko eta mugitzen ditu asko gure mugikortasunerako iritzi eta erabakiak, ez? Iruñerria bezalako eremu komertzial batean nola ikusten duzue oreka hori, mugikortasunerako oreka hori? Alde batetikan, kontsumoa bultzatzen dugu, baino ez edo nolako kontsumoa, ez? Gurekin parte hartzen duten enpresek edo beraiekin lan egiten dugun gainontzeko enpresek edo partikularrek, badakite
ez dugula edozein moduko banaketa egingo, baldintza batzuk betetzen dituzten, ez, baldintza etiko eta langile kontratazioan aldetikan ere baita baldintza bi beteko dituzten lekuekin lan egiten dugula, gainontzeko kooperatiba gehiagorekin ere baita elkarlanean ibiltzen gera. Kontsumo harremanarekin segituko dugu pixka bat, baino horri gehituko diogu beste elemento nagusi bat. Lan harremanak, ikasketak, azkenean beste motore nagusi bat dira, ez? Egunerokotasuna, Zoiartze, egunero mugitu beharra eta berriro ere eremu berdinaz ari gara, hiriburua, hirigunea, hor zentralizatzen dira askotan, gure eguneroko beharrak asetzen dituzten bitartekoak, unibertsitateak, lantokiak, komertzioak. Egunero bizitza egitea kotxea ez den beste alternatiba batekin posible da Iruñean? Bai, noski dela, bai. Bai, ni orain ja urte bat daramat ibilgailurik gabe, bizikletaz egiten edo oinez, edo egia esan, ez dago inungo arazorik da, ohitura aldaketa bat, bakoitzak agian gure kabuz egin behar duguna, ez? Ohitura aldaketa horri pausu hori ematea ez da gutxi, ez? Azken finean oso lotuta gaude kotxea erabiltzera gauza guztiendako, baina egia da, Iruña bezalako hiri ertain edo txiki batean, dena eskuragarri duzula oinez 10-15 minutura, ez? Ez du zergatik bizikletaz izan behar. Eta saltoa emango dugu lurralde eremu zabalago batera, ez? Herriguneak, hiriguneak, hauen arteko harremanak, eta, esperientzia bat martxan behintzat badaukazue sakanan jarrita, ez da, zuaitz? Hortik apetzatzen zentzuen industriei erantzun bat ematea, hau da, lana ikasketa zerbitzuak Europarrean, eta manez gauza asko zentralizatzen dira Iruñean, eta landen udandaren gutik nire gazturatzeko garai publikaren bitartez ez da baten adresa, beharrak ez, aztertu genituen. Eta, ikusi duguna da, batetik zerbitzuak asko gobitu behar direla, eta nola baita alternatib kapitxu bat ditugu dauden behar, ez? Nera joateko, onde ikasketak funtzeko, eta nera zerbitzutara joateko. Osasun arazoak dituzte pertsonak, osasun zentuetara joan behar diren pertsonek, behar batzuk dituzte eta gaur ez dira. Bilabesan, edo bizietan, bete. Ibiltzen naiz gehiago oinez, baina leku urrunago batera joan behar baldin naiz, hartzen dut bilabesa edo. Bizikletaz edo oinez, bai. Gaueko parrandetan bukatzen dira txirrindulak, baina bestela bilabesetan. Badire batzuk finkoak, baina badira unit ordueta eta kuarto, gero ja zazpiterdi, ez dago ere ez daukera unitzik. Eta gero ja atxean jauzez. Eta gero han mugitzeko erran nahi dut, honetat hortzeko Iruñera didez bai, baina han mugitzeko ez unitz. Ez jauz. Adibidez badaude 15 minutuko itxaropenak eta askotan eta badira gainera bilabesa txikiak eta jende asko metatzen da, ez dakit. Gero eta mugikortasun gehiago, jendearen mugitzen da izago, ez? Eta jendea karneta atra hartio eta lan, dependitzen duzu haunitz, gurasuetaz edo edozeinetaz. Orduen, gero eta garraio publiko gehiago, gero eta mugikortasun gehiago eta independentzia gehiago alde hortatik, ez? Baina, Ulerlikeke adibidez gaur egungo superfizia handien distribuzio hori kotxearen erabilera eta erabilera erresik gabe adibidez. Eta neurri berdinean uler daiteke kotxeak daukan zentralidadeari lotuta komertzio txiki bat gure etxe ondoan dagoena. Dena konsumo eredu berdinari lotutako egitura ez, kotxea hartu, etxetik atera, area jun, utzi eta egin behar dezun guztia leku bakar batean. Estatu batuetatik inportatutako eredua ez, azken finean dena kotxean egiten da, ze hirietan ez dago deus, orduan da zure auzotik zentru komertzial erraldoietara joatea, ateraino, aparkatzean, eta hemen egin dute eredu berdina sustatu ez. Erdigunean nola dago komertzioa desagertzen, ez? Komertzioa irikitzea gaur egun da kriston epopeia, ez? Orduan, egia da, eredu horretan dagola kotxea beti erdigunean. Osea, lehen komentatu duguna, ez? Ez da bakarrik Iruñean baizik eta soziedade orokorrean da kotxeare ardatza, guztiz. Beraz, beste elemento bat, askotan pentsatzen dugu nola mugitu behar garen, behar ditugun baliabide horietara iristeko,
elitzateke alternatiba bat izango are eta gutxi mugitu behar izatea, hortaz azpiegitura horiek behar ditugun ere mutikari eta gertuago egotea? Argita garbi, azkenean CO2 isuria restu nahi behar dugu, gero da gutxiago mugitu gara daukagu. Kontua da, nola egiten dugu hori, hau da, zerbitzuak behar ditugu, zerbitzuak izateko mugitu fasino behar dugu, eta horri eman behar dugu erantzun da, alik eta bizigarren ikutik gertuen, eta ere mugetan, arazoa asko zardiagoa da, eta hor alternatibak bilatzea ez da erraxa, zemen hiriburu baten, garraio publikoarekin erraxagoa da, ez. Bestalde gehiago dago, detxetate gehiago. Landare muetan, nolabait, partekatzen hasi beharko gara posibilean egin txirrinduan ere, sakanan bezalako landare baten posible izan beritzateke, herri batek beste behar rezultatzea, hor dago errauka, ez? Ni horren inguruan, adibidez, bizikletak nik uste aurrera pausu oso handia eman duela bizikleta elektrikoaren agerpenarekin edo nik uste, nik usten dugu ez, nola Iruñeko alokairu zerbitzuak, ikuste dituzun mugitzen, ez, bizikletak, nik uste nuen arrakasta txikiagoa izango zuela. Ez dakit ekonomikoki jasangarria den enpresa hori beste zera da, ez, baina egia da, bizikleta elektrikoak ematen duen mugikortasuna, da kristona ze pisua mugitu ditzazkezu, harin mugitu zaitezke hirian, orduan normal, nik adibidez ez dute bizikleta elektroniko erabiltzen, baina egia da, agian horren erraztasuna edo indarraz daukan jendearentzat da kristona aurrera pausua, ez da. Horren elemento interesgarri bat atera duzu, Zoiartze, eta da, ez dakit errentagarriak edo izango diren, hor ere beste oztopo bat topatzen dugu, ez? Eta honek ere garamatza bideragarritasun kontzeptura, bereziki landa eremua, erdigunea, horrelako baliabideak neurtzeko orduan errentagarritasuna begiratu behar da termino ekonomikoetan bakarrik? Argi dago zetz, eta txibilduaren kasuan agerikoan da, ez? Beste herrialde batzutan, ikerketen arabera, osasun arloan ematen duen onurak egunero txibildu ditzea, ikaragarria da, ez? Demostratu dago, azkeneko markadan zetan Europako herrialde askotak, eta hori ere durakarri beharko genuke, ez da ekonomikoa. Azkenean baita ere, osasun arloan aurrezten den guzti hori, egunero jendean itxerendua erabiliz. Hemen nik errentagarritasuna planteatu dut azken finean enpresa pribatu batek kudeatzen duelako, ez? Zerbitzu publikoa izango balitz berez, berdin dio, ez dakit nola esan, ez, baina. Utzi dazue beste gai bat sartzen, eta honekin bukatuko dugu, baina oso interesgarria da baita ere kulturalki guregan mugikortasunak daukan iruditeria, ez? Eta orain hitz egin ditugun alternatiba batzuetan, txirrindularena edo oinezkoena hitz egiten dugunean, normalean persona gazte eta funtzionala irudikatzen dugu, baina adibidez urritasun funtzionala daukan personez ez gara akordatzen, edo adin batetik aurrera, azken finean urritasun funtzionala daukaten personengan ez dugu arreta jartzen, noski mugikortasuna hitz egiten badugu gizarte guztiaren mugikortasunaz ari gara, ezta? Bai, nik komentatuko nuke, ez dakit hemen iritik anatera gabe berriz ere, ez dakit posiblegintza ez dagoela diseinatuta, ez, gaur egun, ez, hori espektro guzti horrentzat, edozein lekutan hemen ikusten ditugu espaloi oso estuak, edozein lekutan ikusten ditugu, ez dakit, hori egizki diseinatuta dauden bide gorriak, eta hori, pertsona, espektro guzti hau kontuan hartuz, eraldaketa oso handia beharko luke Iruñak adibidez hemendik atera gabe. Kotxea hiriaren edo sozialaren arretzetik aterata egiten duguna da justo kontrakoa, ez? Edozein pertsonarendako hiria jasangarriagoa izatea eta mugikortasun aldetik erraztasun gehiago izatea. Ez dugu inongo kasuan kotxearen erabilaren debekatuzuna, ez dugu debekatu nahi, kotxea, ez da, kontzeptu hori entzuten duzu sareetan, ez da, kotxearen debekua nahi, eguna da murrizketa. Eta espazioa kentzea kotxeari, oinezkoak izateko, hemen hirian 170 ematen diogu kotxeari, 170, da kristona. Kendu diezaiokego pizkatxo bat. Ez gaur dago, ez kotxerik gabe bizitzeko aukera izatea, ez? Bai. Prokuran gizarte guztik. Hoi da.
Gizarte guztiak horrekin geldituko gara kotxea bigarren plano batera ekarri behar dugula, beraz garbi dago mugikortasunaren erronkari aurrea egiteko erabaki politikoak beharrezkoak izango direla, eraldaketa kultural bat behar dugula eta ezinbestean hori egiten ez baldin badugu, etorkizun nahiko konplikatua edukiko dugula. Badago alternatiba eta horrekin geldituko gara. Bitartean, badakizue, hemen edukiko gaituzue hurrengo geltokian. Kaixo, gaur probestu behar ditugu zaintzuri batzuk, beste egun batean egosi egin dituen zaintzuri batzuk, eta hemen daude bere saldarekin. Eta egin behar dugu zebitze bat. Zebitze bat, pizkat gure erara, zaintzuri eta antxoekin. Ziko gara saltzarekin, aliñoarekin. Zebitzetan hori deitzen da leche de tigre, eta guk egingo dugu ere bai, pizkat desberdin. Guk nahaztuko duguna da, zaintzuriak eta bere salda botako ditugu hemen zaintzuriak eta salda pizka bat limoi eta lima azukoa gero, baratzuri erdi bat eta kopuru berdina jengibrez, gutxi gora bera. Hemen dugu jengibrea eta goiera batekin azalak entzen diogu. Gero, botako diot ere bai boniato pizka bat. Gatza. Eta egingo duguna da birrindu hau, bale? Bale, jarraituko dugu beste osagaiekin. Behar dugu, zaintzuria. Zaintzuria jarriko dugu gordinik. Eta egingo duguna da, igual, puntak mostea bizkate horrela. Eta beste pusketa hau finago igual. Gero moztuko dugu ere bai boniatoa, jartzeko guarnizio bezala ere bai. Gero ere bai tipula, gorria. Cilantro pizka bat behar dugu ere bai. Eta falta egun gauza bakarra, antxoak dira. Antxoak baditugu hemen ja burua eta sabelari gabe. Bale, plater batean motako dute salda pizka bat, leche de tigre pizka bat. Horri utziko ditugu antxoak hori da, 2 minutuz horrela. Lehenengo antxoari ezkurra kendu. Erdian duten pusketa hori bai. Gatz pizka bat dotako diet. Bi aldetatik. Eta hemen utziko ditugu 3 minutuz horrela eta jarraituko dugu gero platerrarekin. Bale, bukatu behar dugu gure platera eta horretarako
Hemen dugu, hori, zeintzuriak tipula gorria eta boniatoa. Botako diet gatza pitin bat. Eta hemen ditugu gure antxoak. Eta jarriko dugu plater sakon batean gure letxe de tigre, sopa bat izango balitz bezala, eta boniato pizka bat hemen. Zaintzuriak ere bai. Antxoak. Tipula gorria, zilantroa ere bai, eta bukatzeko arto pizka bat ere bai. Oso tipikoa da zebitzetan jartzea artoa, eta hau beltza dena oso ongi geratuko da, kolorez. Eta hemen dugu gure platera prest honegin. Mugikortasun jasangarriaz ari garenean, gizarte eredu batetaz ari garela garbi gelditzen zaigu. Nola saretu eta antolatzen ditugu gure lan behar eta bitartekoak, gure kontsumo harremanak eta gure gizarte antolaketa. Nola eraikitzen dugu gure lurralde oreka. Hor erronka itzela daukagula garbi gelditu da, baina erronka klimatikoari eta bideragarritasun sozialari begiratuz gero ezinbestean erantzun beharreko afera dugu. Alternatibak ere baditugu, beraz, badakizue. Ekin bideari eta hurrengo geltokira arte.